Kaixo nahi, zer muzik joa? Ondo? Egia esan psikologikoki pixkat gogorra izaititen, egia esan. Baina, saio hauek prestatzea eta egitea ondoa izaitetortzen. Deskonektatzeko eta gorputza pixkat mugitzeko. Eta pentsatzen, nahi bezala beste gehiagiri, beste batzuiri bai, ahitko zaizuela kostatzen gogorra dalako. Beraz, esperoet laguntzakoa izatea iten nahigan guzti hau zuentzako. Animo! Hemen harrapatu batzu, gaurko saioa azkeneko behiratuk ematen. Nik uste ja prest daola, eta beraz, nik uste tobena dela hastea, bai? Beraz, prest bat zaudete, hasingo gea. Animo! Gaurko saioan, betiko egitura erabiliko dugu. Beroketa, zati nagusia, bi bloketan banatuko duguna. Baietz egin ariketa, eta ja, gero, lasaitasunera jungo gera, bai? Beroketan ez dugu materialik beharko, zati nagusirako beharko dugu, baina gero azalduko dizuet. Beraz, orain beroketan zentratuko gara. Lau ariketa, egingo ditugu, lau ariketak alde batean. Ariketa bakoitza alde batean, gero, beste bat. Gehi, beste aldean berriro errepikatuko dugu, eta buelta, lau ariketak horrela egingo ditugu, bai? Ariketak bakoitzean 5 errepikapen eginda. Eta gero, dena errepikatuko dugu. Bost sentadilla, gehi sentadilla laterala, 5 sentadilla eta buelta. Animo! Bi, gureitzeak. 5 alde bakoitzean, gureitzea aurreraka, eta 5. Animo! Hiru, gurte, salto gabe. Azkenekoa, laugarrena, jar erdia. Besoak guztiz luzatu gabe. 5, eta gero karrera laterala. Ba!
Oso ondo, errepikatuko ditugu berriro ariketak. Eta goz, animo! Time's running up, tick-tock, an unsettled mind, only a thread of life. Do you believe in karma? Let's live it up like samsara. Someone might tell you life is deadly, but with us it's just one of many. Come on, let us set the tone. Follow the rave, let's get it on. Take me home to samsara, samsara. Lose control like samsara, samsara. Come join us, we'll make it. Come join us, we'll take it. Take me home to samsara, samsara. Oh, come to samsara, Hiru, samsara. urte, salto gabe. Salto gana. Berriro, urte, salto gabe. Azkenekoa, laugarrena, jarpinak erdia. Besoak guztiz gustatu gabe. Eta gero karrera batera. Take a trip to Nirvana. Let's live it up like samsara. Someone might tell you life is deadly, but with us it's just one of many. Come on, let us set Oso ondo. Zati nagusia, bizatitan banatuko dugu. Lehenengoa. Bueno, lehenengorako beharko dugun materiala izango da. Bi fular, nik fularrak hartu ditut. Sokak, nahi batzute, trapuak, o nahi zutena. Baina, bi. Eta, lau, sukaldeko tutu. Bale? O sukaldeko barkatu, komuneko tutu. Orduan, lau ariketa izango dira. Ariketa bakoitza 30 segundun egin beharko dugu. 15 atxeena nik hurrengo azalduko duten bitarten. Ingo ditugu lau ariketak eta gero errepikatu egingo ditugu. Bale? Orduan, prest bazaudete, hasi egingo gara. Animo, lehenengo ariketa. Hartuko ditugu fularrak eta gutxi gora bera gehi bat egiten eta erdian tutua. Orduan, lehenengo ariketa izango da. Aurreraka, ikutu. Iskineaka, buelta ikutu. Aurrera, atzera, ikutu. Hori izango da, 30 segundutan egin beharko dugu. Eta gero, 15 hurrengo ariketa azalduko dizuet.
Beraz, animo! Venga! Breeze drifting on by, you know how I feel. Bat, bat. Hurrengoa. Hanka batekin ikutu, lauak, eta gero bestearekin. Animo! Hurrengoa, plantxa bat, eta gainean, utzi, eta venga, animo! Ricordi il treno nella nostra stazione e invece qui la gente non si parla nei bar. Lo agatu bagnole nel natura in nuke, lo agatu bagnole namestuna in nuke. Suoni, aspaldiko garaien bidean galduri, gogoratzen zailua bezala ikusi. Hurrengoa, eskuekin heldu eta dorre aldatu. Sei tu la fonte della mia felicità. Raccoglimi di nuovo tra le tue braccia, perché ritorno per restare. Berriro, lehenengoa. Sentiak ez dauka zentzurik, ez du argitzen gela ilun hau. Zure arnasa sentitzerik ez badut, atxetabeak irentsiko nau. Bakardadea jasan ezina da, eskutik heldu zenidan
Oso ona, lehenengo zatia bukatuta. Zati nagusiaren bigarren atala. Animo! Hiru ariketa bakoitza 20 segundu. 20 segundu eta 10. Atsedena eta ariketa azalduko dizuet. Lehenengo ariketa. Hasiko gara ja, bai? Lehenengo ariketarekin. Lehenengo ariketa izango da. Besoak luze, jetxi plantxaraino, berriro igo. Bai? Venga! Ama segundu. Hurrengo ariketa. Goitikan, beraino. Eta... Ba. Hurrengoa, plantxa, lurrean, itxi, ireki. Itxi, ireki. Venga. Con la gran pantalla ser el mejor, disparando un arma como su héroe de acción. Despertó, sumido en el tormento, decidió que había llegado el momento, recordó donde guarda su viejo. Berriro lehenengoa, goitikan, plantxara, eta besoak luzatu dut, bai? Venga. Desenfundó, camino del colegio, imaginó con total desprecio la sumisión de los cuerpos muertos tendidos alrededor, cargado de odio y rencor. El gobierno, sus manos armados, Beraino, besoak luze, eta... como en el viejo salón, un prendido film de vaqueros, miedo desde el televisor, oye mi capa producto del miedo, fuego, como en el viejo salón, un prendido film de vaqueros, miedo Azkena, itxi, ireki. Haupa zuek, zona, bigarren atala bukatuta. Baietz egin ariketa. Bueno, ariketa hau egiteko tutu bat beharko dugu. Lurrean etzango gara. Lurrean izango gara eta saiatu igotzen. Bai? Erraz egiten badezute, saiatu hanka baten gainean igotzen, esku gabe igotzen, bi tutu igotzen. Bueno, nik
egin dut. Ea zuek lortzen dezuten. Animo! Lasaitze ariketa egiteko, Con cada beso tu mirada siempre me acaricia. Es el olor tan dulce de tu piel que me hipnotiza. hau dena jasoko dugu, material guztia betikoa, bai? Nik beti esaten dizuet. Mugitzen dezuten guztia, bere lekura utzi, pixkat arnasa hartze duen bitarten, eta bueno, gero goratu. Osasuntsu mantendu, zaindu, oso garrantzitsua da. Bai, gure buruak eta gure gorputzak eskertuko zaindu egin behar dugu, osasuntsu mantendu behar dugu. Hidratatu, elikadura ona mantendu, eta nola ez, gogoratu, zoriontsuak izan. Bai? Hori da buruz hartu behar den kontzeptu oso garrantzitsu bat. Eta bueno, ez egon, aritu. Gero arte!